Kaixo artistak, hemen gaude 19. kapituluan, joinosti, begiratu zenbat gauza eginda dauden, gune turistikoa dago hemen, poliki-poliki eraikitzen ari da, kontzertuak sortzen ari dira, begiratu ja, apirilean egungo da bat, ja egonda dago, abuztuan gaudelako, orain irailean beste bat egongo da, poliki-poliki igotzen joango da, eta hobekuntzak egingo ditugu. Nahikotxo gastatzen ari gara, baina merezi du. Merezi du, bai, begiratu, zenbat merezi duen. Begiratu zelako eskaera dagoen trenetan. Bitu zenbat jende. Gusten zenbat mugimendu? Eskaera nahiko handi dago. Parkinak hemen jarrita daude. Momentuz, eskaera handia egonda, etxe hauek ere jarriko ditugu. Eta ja hemen kontu zibiltzea kutsadura egongo delako. Duan ja hemen gehiago ezin da jarri. Beraz, nora joango gara ona? Zer egingo du? Nire ustez aproposa da orain, gune hau pizka bat komunikatzea. Gauza gehiago jartzea eta ja etorkizun batean autopista hau ona etortzea. Gainera agian hemen beharrezkoa izango da trebol bat jartzea eta agian hemen beste industria baten bat jartzea. Nola daude errekurtsoak. Oraindik petrolioa eta harriak falta zaizkigu, industria ere jartzeko, etorkizun polita daukap. Momentuz, hemen hiribidea jarriko dugu, ez dagoelako jarrita. Hortxe utziko dugu. Eta nola ez, hau. Horrela planteatuko dugu. Horrela, ez da mitzat egin dagoteko. Ustakit abandonatuta zegoen edo, ze? Begiratu trenak zein ondo doazen, agian tranbia bat jar dezakegu. Ñoñostiko tranbia, ezta? Baina horretarako agian hemen dauden, momentu zein beste trafiko ez dago, baina ziurraski hemen beharrezko izango da errotonda bat jartzea. Orduan, errotonda jartzeko erabiliko dugu obretan egonda amalau. Zazpi eta zazpi uste dut errotondak egiteko aplikazioa daukadala, baina ez dakit nonde utzi dudan. Bintzat, utziko dugu hau guzti hau obretan, oso ondo gelditzen delako, nire ustez. Jarriko dugu horrela eta horrela. Eta ja pentsatuko ditugu etorkizuneko kontuak. Garrantzitsuena da oso ondo garrantzitsuena da geltoki honen ondoan errepidea jartxe, ezta? Eta bien egin dezakegu simetriko. Montuz horrela. Ja, zer egingo dugun. Simetriko egin dezakegu. Epa! Ez da pentsatu ere.
Simetriko. Bagia simetriku horrela eta trena betik pasatzea. Orduan horretarako zer egin behar dugu? Maiusk. Eta bera. Ez? Sordoen bakarrik. Hor, puntuak, nodoak. Hobe bai. Jitziko ditut. Eta orain nola ez. Hartu beharko dugu hauze. Eta honerate, zer gertatuko den. Vale, bai. Jarri da poliki jeisteko. Baina behitu sekurizu honekin zer gertatzen den. Beraz, nodo hau jeitsiko dugu agian. Gora bera eta prest daude kaleak. Eskaera baldin badago industriari begira, zeo zer egingo dugu. Momentuz garrantzitsua da, hau ondo komunikatuta egotea. Hori bai, ondo komunikatuta egoteko agian aproposa da. Aproposa da hau horrela egotea, ezta? Bat bakarrik? Ez dut uste. Zurraski bi, baina tunela egon da. Bai, tunela egon da, jaitsi daiteke ezta. Nengo tunela jaitsiko dugu. Horrela. Zenando. Baina. Eta jarriko ditunela moduz. Bai, nik uste bai. Hala ere pixka bat igo daiteke. Ez du emoten ez da, justu, baina ez du emoten. Hori da. Orduan bueno, hau agian jar daiteke horrela. Eta ja, claro, eske honek ez dauka amaierarik, Egun amaitzat eginda dago, notifikazioa hor ondo dago, agian industria gehiagoko daiteke hemen. Horrela. Baina, ondo komunikatu behar du. Eta nola komunikatu ondo?
errotonda erdi batekin? Agian? Errotonda txiki batekin? Agian bai? Zeran ikusten duzu, Beitu justu, zazpi. Leheniko. Kristopi ezin dut ikusi. Agian nola. Horrela. Momentuz. Txikia. Biarreia. Zailazadik. Kokatuko asuntoa. Hiribidean ez egotean beste trafiko, hor dago koska. Asimetrikoa izatea. Hori bai, ja agian ordua da inoizti egotea errepide desente, ezta? Industria errepideak. Eka, baina konpondoko dugu. Gustatuko zaie gehiago, ez triste jartzen dira oso. Ez que ze desberdintasun dago. 40 kilometro orduko. 40 kilometro orduko. Dauka hor. Zera raro, baina triste jartzen dira, kontuz. Zaki zergatik? Baina triste jartzen Ura jarriko dugu. Eta industria. Bara. Topen industriarekin. Inostin industria. Eta zer hemen? Ez da gelditu. Baina horrela. Honeki. Zer gertatzen da zubiltzaileekin? Aber ikusi. Ai, beitu aurrekontua. Amaikara igoko dugu. Behintzat. Mani. Está, abre elektrizitatea. No, polizia. Ez dakit zerratik jarri nuen horrela.
Hemen trafiko asko dago, oraintxe konponduko dut. Baina... Zer, jarriko dugu beste bat, ze kejatzen elegirelako. Ez dut ulertzen. Prestatuko dugu gauzo hau bintzat. Horrela, ondo komunikatuta. Beitu gauza bat bururatu zait. Supermantzak bat egitea. Ea funtzionetzen du. Manzana. Vale, ondo komunikatuta dago mendik. Eta ze falta da. Hemen dendak. Baina, kontu. Hauek zer dira, Green Cities? Pues bai, mantenduko dugu. Aidortzen dizuet izugarri gustatzen zaidala. Izugarri. Regla. Regla. Eta? Horrela. Gentitis nana. Vale. Baina falta da eskola. Eskola handia. Eta institutu handia. Baina, nekin batera liburutegi bat jarriko dugu. Non dago liburutegia? Men. Justo. Elektrizitatea zer. Eguzki plakak jarri behar dira. Eguzki plakak jarriko ditugu. Justo trenaren ondoan. Eta hemen betu zen bat jende ibiltzen. Jarriko dugu ibiltzeko. Ibiltzeko jarriko. Jolín, zerako garapena. Bling, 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 bling.
Claro, eske ibiltzeko badago baina trenbidea zerkatzeko ez? Zer. Bai. Eta zuaitzak. Zuaitz politak. Koton. Euskoton. Nola? Lerroak egin nahi dit. Fomo. Ja, ahaztuta. Nola egiten nuen hau? Ba. Lehen hemen neukan baina ja, ahaztuta. Agian joan da. Ez da joan. Bueno, jarriko dugu horrela eta ez dago ez. Polita. Ahí está. Betu zuma jende doan, Hemen gertatzen dena da, ez dagoela aparkalekurik. Orduan parkingen jarri behar ditut. Jarriko ditugu? A ber, parking. Joko dugu handiena. Trangeltokiaren ondoan, estela... Pospozik. Tamen... denda txikitsuak, zer ateratzen den. Begiratu zenbat erabiltzen duten. Hemen tranbia bat jarriko dugu. Tranbiak egingo du buelta hemendik. Ona, baina, abere hemen nire egingo dugu. Por txerto, gura zelan dago. Bueno, zelan ikusten duzuen momentuz. Eskaera eta guzti. Hemen agian beharko da, bai jolasteko zer sortxe, ezta? Tanzei jarriko dugu... Futbol zelaia. Nola ez? Eta zer gehiago, jago batzaik. Hau ze jolaztekoa. Zeitzu futbol zelaia. Jarriko dugu hobeto... Zaskibaleko. Akizu zergatik. Ez que mugitu handan, nola bitezeteko. Mugitu daiteke pizka bat. Hori da bere abantaila. Doan jarri aldira alkarrekin. Ikusten? Bueno, hemen... Bueno, hemen lehenko... Arri dago... Hemen iribide bat jarriko duguela... Txiko dugu horrela... Eta gian hemen ere bai. Eta horrela ez dugu astu.
ziurraski ona autopista alduko da. Sortu aldugu hor zeo zer. Honen modukoa. Justo hemen. Komplikazio hori jabe, Horrela. Pausatuko dugu. Besterik gabe, behitu, Batzuetan jendea komplikatzen da, takitzer. Nien niz komplikatuko. Uste dut trenbideari ez diola molestatzen. Txartu uste dut. Baina, usteak erdi usten, eta usteak erdi usten, begiratu zer egingo dut. Itxeko dugu. Baina zer egingo dugu orain. Ja, joan zait. Node controller joan zait. Zuek ikusten duzue? Baina maz. Bueno, eskuz egingo dut. Beitu, hauze. Korrela. Eta bestea. Bai, bada. Agertu da. Beitu. Zuek ezago bihatzeko. Jarri da gutxi gora bera. Orduan eskuz egingo dut. Gutxi gora bera, ezta? Egiaztatuko dugu badazpada. Horrela jartzen badu berriro ondo jarriko da eta korrotatuko nahu zuenez. Ez kezkatu. Horrela. Horrela. Relajatuta, zein ondo gauden horrela. Lasai. Ordu erdi daramagu, baina zein guzture gauden. Ole. Behintzat autopista utzita. Utziko dut, ezta? Ja, subia. Eto, ez diote zer esan, zer esan mot. Zer iruditzen zaizu,
Horrela utziko du gogoratzeko, Za ideia da, hauze izango dela ez dakit nola esan, zera, errenteria, adibidez, zer bitzen zaizue. Horrela, edo. Hau da, ja, Highway to Roundabout. Hotelita, baina, badakizu ezer. Baile! Zaiatuko gara. A ber, zaiatuko gara. Baina hauken duko den. Ez da iruditzen zaizun, Zer iruditzen zaizun. Momentu zor lautzeko du. Baina. Zerla? Ados. Liadita. Zora menutza. Zora menutza zara niretzako. Daniz zora tute. Zora tute. Zora. Epa. Zela zen moduz. Nik horrela utziko dut. Ea zer gertatuko den. Nahi dut, eta nahi nuen kapitulu hau luzea izatea. Espaldiko partez, beste kapituluak aguntzagoak zirelako, baina hemen nahi nuen gustura geratu. Epa, pausatuta dago, ja. Inbatu pausatu. Geratu. Dinuta horrela eginda dago, etorkizunari begira, dian hemen oso ondo komunikatu dezakegulako, eta txiko dugu erosita. Eta dino dirua irabaziko du, hori argi eta garbi dago. Eta ja nola ez, hau poliki-poliki. Zeiz, bari ez. Begatu ze polita, Dago bat ere txarto. Oe jendeari biltzeko. Erra. Nie? Por cierto. Hemendik ona. Baina beldur barik, Erasunen bat dago, zeo zer ez dago komunikatuta. Bueno, ja hemen konponketa batzuk egingo ditut. Baina bintzat hau sortuta dago.
agian industria gune potenteago bat sortu dezakegu, ez dakit pentsatuko dugu. Nire ustez hemen, honako industria gune potente bat jartzea, ondo legoke. Orduan prestutziko dut, hiribide nagusiak jarriko ditut hementxe, gogoratzeko. Baina horrela jarri beharrean, adibidez. Eta ez dakit, baten badu gogoratzeko, justu jartzea a la fábrica de muebles, adibidez. Bimba. Eta pospozik. Baina gura beharko. Fijatu zenbat jende mugitzen ari den hortik, Trafiko garazoa komen zeuden eta ja, konponduta ja, Flipat. Jarriko ditugu ere biltegiak. Bestela, pastela. Hauek behar dute tabloiak eta papera. Eta tabloiak eta papera. Zer gertatzen den. Gogoratuko gara, Begiratu zelako trafikoa, Nola doazen? Nola sartzen diren? Etxera omen doaz, eskolara omen doaz, nola doaz? Lanera gatoz. Ja, transportea eta guzti jarraiu bidea aldatu beharko dugu, garraio bide gehiago jarriko dugu, artistak, agian autobusak, justo hemen erdian ja gehiago egongo da, baina topera ezta. Pintzat honekin gogoratuko gara. Geratu trafikoa zetxartu doan. Bueno, behintzat ja, honekin ikusko duzu ezelan doan, eta honekin bukatuko dugu gara artista. Beno, beste bat arte... Borra. Borra.